Itsasoak Gipuzkoan, Euskal Herrian eta Euskaldunongan izan duen presentzia eta eragina betidanikoa da. Hori horrela Gipuzkoako Foru Aldundiak baditu itsas historiarekin lotutako gaiak lantzen diren gune eta ekimenak eskuartean. Horietako bi ezagutuko ditugu jarraian. Itsasoarekiko lotura eta untzigintza gorde, jendarteratu eta bizi berritzen duten toki bi. Donostiako Untzi Museoa eta Pasaiako Hondartxo Ontziola. Badago Euskal Herriko itsas historia gorde, bildu, ikertu eta gizarteratzen den toki bat Gipuzkoan. Untzi Museoa da eta Donostiako portuan, akuariumaren ondoan dago. 1981an ireki zituen ateak Untzi Museoak Euskal Herriko itsas historiari zegokionez, garai hartan zegoen hutsunea betetzeko asmoz. 81an pentsa, museoa abiatu zen momentu batetik adibidez arrantzontziak, guretzat egin gaur egun kolekzioko parte diranak eta balio handiko material ondare bezala gordeta dauzkagunak, ez zutenian balioia lan egiteko jata puskatu eta txikitu aurpera juten zian, ez? Panorama hori izan, 81an. Orduan, pixkat hortik abiatu gure historia eraiki, ikertu, edozein museok bezala, ez? Planteatu zituen museo gaina ikomeko partaidea da, nazioartean dagoen kontseiluko partaidea da, eta planteatu zunetako helburu bat hori izan, ez? Ikertu, difusioa egin, alearazi, gorde ondarea, azkar eta berandu iritsi ginen gauza askotara, eta betirako galdu dira, ez? Ez da ez toki txarra itsasoarekin lotutako historia eta ondare fisiko, kultural zein ideologikoa gordetzen duen materialaren kudeaketarako. Itsaso bazterrean, arrantzantzien joan etorriaren testigu da Donostiako Untzi Museoa. Museoa oain montatu zen etxea ere itsas historiakin oso lotuta dago. Donostian egon zen, beste herri askotan bezala, arrantzaleak beraien kofradia propioa dute, Erdi Arotik sortzen dira, eta Donostian merkatariak, armadoreak eta enpresariak eta badute itsasgarraireako konsulatua. Konsulatuaren sede Aldezarrean zeon, Konstituzio plazan hain udaletxea izan zanan eraikinan, baina estramuros etxe hau zeukaten dorretxea. Eta dorretxe honek kontrolerako eta rekursoetarako eta baliozien eta hemen gordetan. Eta izan da historikoki ere etxe bat itsas historiakin oso lotua, ez? Badu dorretxe forma, badu kanpai bat, soy de la casa, muy noble, consulado y tal, etxe ez da sekula izan eliza bat. Erabilpen pilo bat izan ditu etxeak, Gerra Zibilan ere auzoko jendeantzako ere eskutaleku bat izan zen, eta etxe bizitza, baina garai batean konsulatuakin lotuta, eta gero izan zen Centro de Recursos de Salvamento Marítimo, ez dakit, pixka teniente bat bizi zen hemen, molatako teniente, eta berak ardura zeukan, eukitzeko kableak, eukitzeko sokak ezak lagundu behar zitzaionean itsasontzi bat eta kanpaiak ere hortarako baliozun, ez? Kanpaia jotzen zen, harresi barruan bizi zen jendeari laguntza ematera etortzeko eskatuz, ez? Su hartu baldin bazun itsasontzi batek edo hola, ez? Museoak ateak zabaldu zituenetik, hainbat eta hainbat izan dira itsasoarekin lotuta noski, museoan landu dituzten gaiak. 16 urtetan egon ginen erakusketa permanente batekin, eta gero espazio txikiago batean 3. solairuan egiten ziren erakusketa temporalak. Gertatzen zen, erakusketa temporal horietarako espazio nahikorik askotan ez zegoela. Orduan, duela 3 urtetik ona, egiten duguna erakusketa temporal handiagoak, 2 solairu horietan erakusketa permanenteak kendu egin zen, eta rotatzen dihoaz eta erakusketa nahiko monografikoagoak eta sakonago lantzeko aukera ematen digute, ez? Beti ikerketek bultzatu dute ze erakusketa etorri, ez? Eta gaitegia izan da oso diferentea, hasi museoak adibidez 10 urte bete zitunetik bere lan isil hori kontatzen eta zer bilduzun eta hori erakutsi, eta erakusketen idea beti da
museo batek egiten duen lan guzti hori erakustea, eta publiko egitea, ze hori gelditzen bada biltegietan eta 4 personen esku, askotan museoek gehiago gordetzen dute erakusten dutena baino. Eta gure idea erakusketa temporala hauekin ere bada, bultzatzea piezak gero lujo bada, museoko erakusketa temporala hauetan beste zentro, museo, personal pribatu, askoren piezak etorri dira, eta hori publiko egitea hori lujo bada, eta liburutan gorde ahal izatea, eta hori dena publikatzea, eta liburu asko publikatu dira, oso gai ezberdinen artean, zer dakit, arrantza, prestixaren historia, Fonkubert argazkilari batek egiten duen ez dakiz, surfing festivaleko egiten duten Euskal Herriko surfaren historia, txurruka eta ilustratuen erakusketa pieza marabilloso batzukin, ez dakit, Barojatarrak eta itsasoa, Euskadiko gudontziaren inguruko erakusketak, erakusketak oso gaitegi zabala izan dute, Eta orain zer? Orain, Euskaldunak eta Pazifikoa, Andres Urdanetaren omenez, erakusketa dago ikusgai. Erakusketak hori ez, Euskaldunak eta Pazifikoa Urdanetari omenaldi bat egin nahi genion ere ez, 2008an egin zituen 500 urte bera jaio zala, eta pentsatu genuen, bazala garai ere figura hau, justo gaina urte hortama kongresoak eta bai, aterasun pixka figura hori maila publikora, baina oso jende gutxik ezagutzen zuen nor zan Urdaneta, zer egin zuen eta benetan zergatik izan ezaguna, ez? Orduan, erakusketa ere ez genuen utzi nahi hor, puntu hortan, ez? 16. mende hortan, baile mundu bira eta gero tornabidaiakin, jarraitu nahi izan genuen gaur egunera arte, zergatik eta nola mantendu den presentzia hori Pazifikoan Euskaldunena, ez? 16. mendean Euskaldunek Pazifikora egin zuten lehen bidaia hartan du hasiera kontakizunak. Eta amaitu, gaur egun Euskaldunon eta Pazifikoaren artean dagoen lotura horretan. Magallanes kapitain zela nola abenturatu zean lehenengo mundu biran, gaztelauak obligatuta daudelako ruta berri bat lortzen, Moluka irletatik espezieriarako ruta bat lortzen, ze Tordesillas itunaren araberaia Afrika gurutzatu ezin dute jun, hori Portugaldarren ura zan, eta behin gurutzatzen dutela Pazifikoa, oso gogorra sortatu zitzaien trabesia hori dena, eta jende asko hil zan, eta pentsa 265 persona atera, eta 18 iristen dia bizirik 3 urte beranduago, ez? Osako, abentura handia da, arratoia jaten edo nizerak hilarru pusketak nola uretara bota biguntzeko, eta horiek erre eta horiek jaten bukatzen dute, ez dute janaririk, ez dute edaririk, jende asko hiltzen da eskorbutoak jotare bai. Orduan, behin ja, Pazifikoa gurutzatuetan, Mactanen, Magallanes hilko dute, esatzen dute lapu-lapu izan zala hil zuena, eta hor aukeratuko dute Elkano, hortik aurrerako kapitain bezala. Getarian jaiotako Elkano, Juan Sebastian Elkano, izango da amaituko duna lehen mundu bira hau, eta kapitain bezala iritsiko dana, Victoria itsasontzian espezie eskargatua eta espezie bakarroiekin espedizio osoa eta gehiago finantziatu zen, ez? Espezien kontrola eta espezien merkantzia hori izan bultzatu ziena espedizioa egitea, Eta hortik 3 urtera, Elkano berriz abiatzen da beste abenturilla batean, eta erabakitzen du berriz ere Moluketara joango dela, erregeari prestatzen ari den espedizio handi batean. 7 itsasuntzi prestatu zituzten, kasu honetan Koruñan ja montatu zuten kontratazio etxe bat espezieriarako, eta handik abiatzen ziren hortik aurrera espezieriara zijoaztenak, baina 7 itsasuntzi horietatik bakar bat iritsiko da Moluketara. Eta Elkano kasu honetan ez da iritsiko, ze bidean hilko da Pazifikoan, bere aurreko kapitaina Loaiza bezala edo Karkizano bezala, ez? Euskaldun askok parte hartu zuten ere bigarren espedizio hontan, eta iristen dan horietako bat, pixka bat Elkanon magalean juntzan Urdaneta izango da, Bidaia horren helburua zen Moluketan finkatzea eta handik merkataritzan aritzea. Espezieak ziren merkataritzan salerosketan ibiltzeko bidea. Urdaneta ez da txo bat bukatzen duela espedizio batean parte hartzen, palazioko semea zan,
beraita alkatea, segurazki bere familiak beretzako beste plan batzu zeuzkan, ez? Baina 17 urtekin, karo, palazioan iritsiko zitzaizkion El Nuevo Mundoko, ez, abenturitak, eta, bueno, berak erabakitzen du, parte hartza espediziontan, Elkanoren magala dauka, pixka bat, eta, bueno, Elkano hiltzen danean, Urdaneta bere testigotako bada, testamentoan, osake personai importantea ere Elkanoren bizitzan, ez? 17 urtekin bakarria kontutan hartzen zaizkio erabaki astronomiko, erabaki kartografikoetan, tipo honek eziketa dauka, letrak ikasitu, zientziak ikasitu, matematikak ikasitu, astronomia ikarra gustatzaio, artista bada hortan, tipo bat oso berezia, ez? Ara iritsiko da, ontzi bakar bat iritsi izan, eta portugesekin, ibili barri izan zuen, pixkat, badauka hor bere episodio gerra eta diplomazia eta hola, ez? Baina badakigu 10 urte pasazitula Moluketan eta batez ere ikerketa lan egiten egon zala, ez? Ze haize, ze korronte... Eta ikerketa horiek izango ziren seguru aski bere hazainarik handiena eta Asia eta Amerika itsasoz elkartzea ahalbidetu zutenak. Mexikon zegoela eta Fraile Agustindar zela egin zuen Andres de Urdanetak tornabidaia edo bueltako bidaia, merkataritzako oso ruta garrantzitsu bilakatu zena, 16. mende hartan egitea lortu zuenetik. Lortuko dula Asia Amerikakin elkartzea itxasoko ruta batekin, ez? Inoiz ez da existitu itxasoko ruta bat hainbeste urtetan hain funtzionala izan dena, eta hori Urdanetak hasi zuen, ez? Manila eta Acapulcoren arteko konexioa, ezta? Eta hau da lortzen duna 10 urteko ikerketa guzti horren ondoren. Esaten dute 7 edo 8 hizkuntza hitz egiten zitula. 10 urtetan 7-8 hizkuntza ikastea ez da broma. Eta badakiguna da, 10 urteko estantzia horita gero, Portugalgo eta Kastillako erregetzak elkartzen dianean, bera bueltatzen da baimen eman zieten gaztelauei bueltatzeko ruta normaletik, Portugaldarren rutatik, eta bera alaba batekin etorriko da. Grazia, neskato bat ekarriko du, mestizoa, emakumea eta matrimoniotik kanpo ukitako alaba bat, ez? Eta ekarriko du ordizira, eta utziko du anaian esku, eta bera Mexikora jungo da, eta beste bizitza motat, baina alaba, eta gero alaba gaina ondo babesto bakigu dotea eta dena eman ziola, ez? Gero eskontzeko eta 8 9 seme alaba eukizitun graziak, ez? Osea, berezia, ez? Imaginatu bakarra, neskato bat tatuatuta ordizira iristen, garai haietan, ez, bizitza kuriosoa dauka Urdanetak. Asiatik Amerikarainoko bueltako bidaia hori egiteko alegin bat baino gehiago egin zituzten, baina guztiek egin zuten porrot. Orduan Espainiako Felipe Zazpigarrena erregeak López de Legazpi konkistatzailea bidali zuen Filipinak konkistatzera, eta harekin Andres de Urdaneta itsasgizona Asiatik Amerikarainoko bueltako bidaia hori exekutatzera. Legazpiren lana beraz, Filipinak konkistatzea izango da, Urdanetarena tornabidaia egitea. Konkistaren helburua Espainiak Txinarekin merkataritza egiteko bideak zabaltzea, eta Asian katolizismoa sartzea. Legazpiren konkistarekin eta Urdanetaren tornabidaiarekin merkatua sortzen da. Itsasruta horrek 300 urte baino gehiago iraun ditu. Manilako galeoia ditzen zen ontzia, ibili izan bera konektatu zituen 2 puntoien artean, ez? Txinatik jaisten ziren altxorrak Manilara, Manilatik horrelako galeoietan embarkatzen ziren, eta behin Acapulcora iritsita, ban saldu. Acapulcon garai hartan ere, Nueva Espainia, Mexiko guztia, ez? Peruko, Boliviako, mineral guztietatikan, zilarrak eta aurreak eta eramango dira Manilara, han erosita salduko dira, eta ruta hau izan zen azkenean, Asia eta Amerikakin egon den ruta oso importante bat, ez? Galeoi honena. Oraindikan ere oso efektiboa, nabigatzaile asko, garai hartan berak ekainean egin zuen tornabidaia, eta garai hartan Kuroshibok eta Aizek asko lagundu zioten, Aize Aliseoek eta Monzoiak, eta orduan navigazioan ez da gogorra suertatu zen, konexioa eta horregatik lehenengo globalizatzaia konektatu zituen Asia, Amerika eta Amerika Europakin, orduan perfektoa zen, ez? Itsas ibilbide hori gauzatu zuten itsasuntziek galeoi izena dute. Hotza, ezetasuna, gaixotasunak milaka, eskorbutoa, gosea,
Etzenez erraza izango bizimodua gale hoietan. Baina urdanetak egitea lortu zuen bueltako bidaia horrek ez zituen soilik merkataritzako harremanak betiko aldatu. Acapulco eta Manila itsasoz elkartzeak ekonomian ate berriak irekitzea ahalbidetua zuen, zer esanik ez, sozialki ere mundu mailako aldaketak gertatu zirela. Ezagutzen da ekonomikoki eta merkataritzan eukizun eragina, baina gero ezin da estu kulturan eta gizarreman horietan ere eragina handia aukizula konexio guzti honek. 300 piko urte, Manila, Acapulco, Manila, hor badago, ontzi bat jendea, zibilak, administradoreak, militarrak, elizkoiak denetik, tita daudenak, ez? Hemen dauden piezak plus hori dute, ez? Obedia produktuak ekartzen zitunak, ez? Ideiak eta kultura jasotzea zailagoa da, ez? Baina egon badaude, Mantoiak, Manilako mantoi horiek, oso ezagunak, abanikoak, porzelanak, marfilakin egindako artisautza lanak, gurutzeak edo eskatzen zaiena. Urdanetaren tornabideia horrek beraz mundu mailako harremanak ireki zituen. 333 urtetan Acapulco, Manila, Acapulco ibilbideak Manilatik irteten ziren zetazko 100, portzelana edota espezieak Acapulcotik irteten ziren zilarrezko txampon edo bestelakoekin trukatu zituzten. Ibilbide hau 1815 arte mantendu zen, Mexikok Espainiarekiko independentzia lortu zuen arte, baina Euskaldunon eta Pazifikoaren arteko loturak gaur egunera arte iraundu. 19. mendetik aurrea karlistadekin eta euskal familia jatorriko askok aukeratuko dute Filipinak Amerika egin ordez, ez? Eta instalatuko dira, eta sortuko dituzte batzuk konpainiak, itsas konpainiak, beste batzuk jarraituko dute esklabutza, kulien trafikoarekin, Zulueta honek 14 urtetan 8.000 persona ekarri zituen Txinatik, Peru eta Kuba eta beste herrialde batzutara, Indikoti barrena. Lehen Atlantikoan egiten zuna, gero Pazifikotik egingo du, ez? Beste batzuk zer dakit, naturalista bat agertzen zaigu ere, bitxarrakituak biltzen eta gordetzen, eta besteak beste panda ezagutarazizun Armand Davizek, lazarista batek, eta naturalistak, osako agertuko dira, 19. mendean oso persona interesanteak ere, ez? Eta 20. mendean misiolariak, negozio gizonak, enpresak edota gobernuz kanpoko erakundeek egin dute hasiera. Baita Filipinoen artean arrakasta itzela lortu zuten pilotari ugarik ere. Gaur egun oraindik ere Asian enpresak ipini zituzten familia ugarik jarraitzen dute bertan. Filipinetako egituran garrantzia handia duten familiak dira horietako batzuk. Ayala, Uriarte, Aboiz edota Intxausti familiak besteak beste. Magallanesen lehen mundu miraren testu inguru horretan Euskaldunon eta Pazifikoaren arteko lehen loturak agertzen badira ere, Euskaldunok itsasoarekin dugun harremana betidanikoa da. Euskal Herriko itsasertza 200 kilometro baino luzeagoa izan da, ez da harritzekoa gizartean itsasoak eragin handia eduki izana. Itsasoarekiko harremana baina arrantzaren ogibidetik haratagokoa da, herri baten ekonomian, bizimoduan eta historian erabateko zeresana izan duena. Itsasoarekiko harreman horretan oinarrituta Euskaldunok ontziolekin izan dugun lotura ere nabarmentzekoa da. Euskal ontziolak 16. mendetik gure ekonomiaren eta bizimoduaren parte izan baitira. Donostiako Untzi Museotik Pasaiako Ondartxo ontziolara etorri gara. Itsas museoa lasai dago Donostiako portuan ontzien joan etorriari so. Ez ordea Pasaiako Ondartxo ontziola. Badirudi eguraldiak ere ontzioletako lanaren gogorra irudikatu gura digula. Historian zehar Euskaldunak itsasoratu badira, hori da batetik kosta edo itsasoa gure orografiaren parte delako eta bestetik itsasoratzeko untziak ere bazituztelako. Itsasoak untzigintza existitzea ahalbidetu du eta untziek harreman ekonomikoak eta Euskaldunak itsaso zabalean ara eta ona ibili ahal izatea.
baleen, legatzaren edota txipiroiaren arrantzan, edota soilik batetik besterako garraioan. Ondartxo ontziolan makina bat ontzi egin dituzte ontziola zabaldu zutenetik. Krisiak eta arrantzaren gainberak baina ontziolak ondoa jotzea ekarri zuen eta bertan bera utzi behar izan zuten jarduera. Gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundiarenak diren untziak gordetzen ditu Ondartxok, Altxorra bailiran. Gure herriko historiaren lekuko direlako, eta gure herriko itsas ondarearen elementu garrantzitsu direlako. Hau gizarteratzeko dauzkagun arrazoiak benetan pozgarria direla, eta bi arrazoi nagusitan oinarrituta ez. Bata espazioa bera rekuperatzen degulako, garai batetako astillero bat rekuperatzen da, eta berriro ere itsasontziaren anima sartzen zaio espazio honi, eta bigarrengoz, bazuk esan dezun bezala, Foru Aldundiak urte askotan egindako lan isil bat nolabait gizarteratu egiten dugu baita ere. Foru Aldundiaren itsasuntzi bildumaz gain bertan dago Albaola elkarteare. Elkarte horrek askotariko euskal itsasuntzien erreplikak eta itsasuntzi zaharkituen konponketak egiten ditu. Bi gauza bereiztu dira, baina bat egiten dute espazioan eta denboran, elkar elikatuz, euskal itsasondarearen mesedetan beti ere. Gipuzkoako Foru Aldundiak inbertsio ederra egin du Ondartxon argindarra berritu, estrukturak kontsolidatu eta eraikina berritu dute, izan ere oso egoera txarrean zegoen. Han, euskal itsasgizonen historia eta gertaerak jasotzen dituzten untziak gorde, bildu, babestu eta gizarteratu dituzte. Hemen daukagun ondare hau, gordeta egonda espazio, esango duke, ilunetan, ilunak diot jendeak ez ditulako ikusi, eta gaur baia hemen jendeari erakusteko. Bueno, nik usten dut, hemen ikusten diran pieza hauek bakoitza du historio bat, bakoitza bizi izan ditu gorabehera asko, hemen pertsonak bizi izan dira, bere lanbidea izan dute, eta hori danak jendeari adieraztean ikusten dut guri dagokigun lan bat dela eta horrela izango dela, ez? Gipuzkoak kostako herriak ez etzik, beste gainontzeko gehienak, itsasoa bakarrikan ikusten degula Hondartza eta Udarako, ez? Eta aldiz itsasoan bizitza handia egonda gure historian zehar. Orduan guk hori, batetik Gipuzkoar danai jakinerazi nahi diogu, baina noski bisitatzen gaituzten edonori. Beraz, gure, ez dakit, jauregi bat ikustera, joten geanen gure historiaren zati bat ikusten dugu. Eta honekin beste zati bat, orain arte esan dudan bezala, oso mugatua izan dana, Gipuzkoar guztiei eta bisitari guztiei baita ere, begiak irikierazi edo beste mundu batetara sartarazi nahi dugu. Kabarren mundura, traineren mundura, bateleen mundura. Izan ere hauetako itsasontzi bakoitzak eta guztiek dituzte kontatzekoak. Batzuk legatz bila irteten zirelako, besteak errekak pasatzeko baliagarri zirelako, edota etxerako arrantza egiteko. Guztiek dute historia bat, guztiek dute iragan bat. Hau Gabarra bada eta Bidasoan zegoen, eta 150 urte inguru hemen ditu. Begiratuta norbaitek esan dezake goendikan berritzeko dagoela, baina ez. Hau ja horrela berrituta dago, restauratuta dago, eta hau da, zuk esaten dezun bezala, daukagun kolezioan, daukagun zaharrena. Bero beste gainontzekoak, esan daiteke 20. gizaldikoak direla gehienak, eta hemen ikusten dugu legatz bila juteko zana, beste batzuk ikusten ditugu, ez dakit, txipironerak eta desberdinak dira. Bisitatzeko moduko biltegia izango da, eta hemen egingo dira, esan dudan bezala, deialdia ordutegi konkretu batekin, jendea etor dadin, bisitak gidatuak izan ditezen, eta gizarteratzeko egoera
normalizatu bat izango du. Eta ontzi hauekin batera, 1993an Bilboko Euskalduna ontziolan eraikitako Jaizkibel draga. Denborak baztertutako eta erdoildutako itsasontzia badirudi ere, monumentu izendapena duena. Eta orain, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Pasaiako portuak eraberrituko dutena. Jabetza portuarena da, eta kalifikatuta dagoen ontzia da. Urteetan egonda portuan, bere garaian ja urte asko dira, diputazioak desmantelatu baino lehenago hainbat elementu rekuperatu eta gorde izan zituen, eta uretan egontzan baita ere urte askotan, baina ikusten genduen urperatu zitekeela. Horregatik bere momentuan, oain dela 6 bat urte, lehorrea ekarri zan, eta guain ja portuarekin adostu dugu, zer restaurazio plan izan behar duen, eta restaurazio plan horreien abia berehala ipiniko diogu. 20. mendea ez da batere erraza izan arrantzarentzat. Teknika eta teknologia berriek itsasontzien ahalmena indartu badute ere, horrekin batera arrainen desagertzearen arriskua azaldu da. Gaur egun krisialdian dago arrantzaren sektorea eta erronka berrien aurrean ipini ditu euskal arrantzaleak. Iragana gorde eta jendarteratzeak nekez egingo dio mesede gaur egungo egoerari, baina kalterik, ziur kalterik egiten ez diola.